Gazte prekarietatea. Betidanik entzun izan dugu gazte prekarietatea hau, gazte prekarietatea bestea. Belarri atzean dugun mamu bat, baino ez dela dirudi batzuetan. Kasik, hitz honen atzean, gazteok egunez egun bizitzen ditugun zapalkuntzak egongo ez balira bezala. Hala ere, errealitateak erakusten du, 2008ko krisiaz geroztik, prozesu hauek geroz eta nabarmenagoak direla gure bizitzetan. Iparregoa Fundazioak 2021ko maiatzean plazaratutako txosten baten arabera, gazte langabezi tasak ia hirukoizten du langabezi tasa orokorra. Emantzipazio aukerei dagokionez, gaindegiak publikatutako datuen arabera, 20 eta 34 urte bitarteko gazteen artean, 10-6 gurasoen etxean bizi dira oraindik. Datuak datu, kapitalak izugarrizko esfortzua jartzen du, egoera hau normaltzat jo dezagun. Ea zer komentatzen digun gaurko gonbidatuak. Ongi etorri Euskal Herria berriro ere, hemen gaituzue Kabala saioan. Gaurkoan izpide izango dugu oso garrantzitsua guztiontzako, batez ere gu gazteontzat. Izan ere gazten 10-6, oraindikan gurasoekin bizi da 30 urtera arte, hori nahiko kezkagarria da, eta 25 urteko gaztean herena da, kolektibo hori da langabezia tasa altuena duen kolektiboa. Orduan, horregatik ere, egia da, azken garaietan Euskal Herrian mugimendu nahiko agondala horren inguruan, eta agonde nahiko talde horri buruz egiten, baina ara ere badirudi prekaritatea oraindikan ez dela agian gure kezka nagusia, edo hori dirudi behintzat. Orduan, horretarako gaur ekarri dugu gure saiora, pertsona bat horri buruz hitz egiteko, apur bat prekarizazioari buruz, eta ikusteko zen da bere ikuspuntua. Eta horregatik hemen daukagu, Aritz. Ongi etorri, Aritz? Bai. Zer moduz? Ongi, bai. Ondo txizea? Aurkeztu zure buruan, nor zara? Bai, ni Aritz naiz, Zumbilako gazte bat, eta, gizarte langintza gradoa ikasten ari naiz Gasteizen. Ondo, hiri polita ez da? Bai. Alde handia Zumbilarekin agian? Bai, hiri handi bat guretzat. Eta, kasu prekarizazioarekin mundua horrekin baukazu apur bat zerikusia edo? Bai, nik uste gazte bezala, prekaritateen ingurun hitz egiteko gazte gehiena badugula zer erran, baina horretaz gain ere gizarte langintzako praktikak lab sindikatun burutzen ari naiz, eta orduan kontaktu zuzena nik uste lan mundukin. Bai, nik uste labekin bali bazabiltza, orduan bakazta kontaktu zuzena, eta zeratik uste zukar zitugula honea. Galdera trampa. Lasai egon, ez zuzetan erantzun behar. Ez dakit, igual, gaztea nahizelako, eta igual lotuta, gizarte lana ikasita, sektore zaharbarrikin kontaktu bat izaten aldo gulako, eta ere bai, laben praktikak egiten ari nahizelako, eta igual horretik, ez dakit, igual. Enchufismo. Baina egia esan gero gizarte zitzaile langile moduan ikus beharko dituzu sektore prekarizatu asko, nik uste dut hor ere izango dezula eskarmentua gerora. Eta zer dakazu eskutartean, ez da? Bai, gaurkun ekarri dut nik hona sobre bat, estrak izan entzirela, eta honek pixko adierazten du gaztea prekaritatea, ez nola gaztea honitzentzat sobre hori nahiko ezaguna den, soldata honitz beltzean kobratzen direlako, da, kontraturik gabeko lanak. Hori da, noratan asko aprobetzatzen diren gazteetaz lana doainik, eta dirua kobratzeko gehiago, eta beti bezala gazteen errubada dana. Bai, hor dakagu ekstra, ze letra polita gukazun. Bai. Handiago ere jarri ziteken. Ez dago dirurik barruan, ez da? Ez dela saioria. Nik dirua espero non. Hori izan da decepzio bat niretzat. Eta oraindik unibertsitatean zaude, ez da? Bai. Zein da, nolako uste duzu izango da lan mundua unibertsitatea maitzean gazte batentzat? Ez dakit, ni personalki lan mundua nahiko ilunak usten dut. Gehien bat hori ez, unibertsitatean bideratzen digute ikastera, zuk ikasi lan duin bat izateko, master bat egiten aurra duzu egin masterra, lortuko duzu lana. Baina, nik esperientzia propiotik, nire ingurun, ikusi dut nola behin ikasketa bukatuta, aurkitzen zaren bi atakakindo izango zela. Bat suertez, batzuk igual
soldata duin bateko lan bat aurkituko dute, baina bertze batzuk aurkitzen dire prekarietatekin izango zela praktiketako lan kontratuk, bekariun kontratuk, eta gero bertze gaztea unitzen etorkizuna lan gabezia ere bai. Bai, egia esan zuna guztiz egia da, nik amaitu unibertsitatea, eta hori da ikusi etena. Eta nik baita sartze dutela, masterra behar dugula lanean sartzeko, baina hori askotan faltsua da, erabat faltsua da. Eta nik uste bai praktiketan zabiltza, nire bai praktiketan nabil. Eta hor ikusi zakegula apur bat dira trampa batzuk eraltzituztela ere bai, bago lana gaztentzako, baina berez da kontratu mierdak. Eta baita enplegu duina aurkitzen dutenen artean nik uste bagoa trampa apur bat. Ze askotan da, oso solata hona ere baziko duzu, baina urte bete bakarrik. Bai, hori da. Nik uste hor aldi baterako lan kontratu bultzatzen direla. Bai. Eta orduan bai, ilusio bai, urte bateko lana harrapatu du bai urte bat, eta gero kalera. Hor laitute gero trampa datuetan, lana igo da, lan gehiago dago, bai gezurra da duena dira, lan mierda gehiago, praktiketako lanak, sorte balin baukazu aldezu praktikak, kobratu txukun, baina askok praktika gaina egin dituzte ezer kobratu gabe. Zaki zure kasu, espero ez. Baina, hola da zoritxarrez. Baina, zuk ala ere naizta horrenik unibertsitate ez amaitu, zuk lan esperientzia badaukazu, ezta? Bai, ni 5 udatan ibili naiz lanin, ostalaritzan, gasolinera batin eta eraikuntzan. Bale. Nik uste ikasle gehiene badutela kontaktua lan mundukin, ez? Bai, izan askotan beltzean ez, klase partikularrak dira oso ohikoak ere, baina zure kasuan ze alde ikusiko zenuke egin duzun lanen artean, eta nola eramaten duzu ikastea eta gero udan lan egin behar izatea? Zer izan da hori zuretzat? Nik uste guri beharrezkoa zegula udan lan bat itea, orduan gazte gehienak prest gaude, edozein soldatan truke lan itera. Nik eraikuntzan lan indut, eta eraikuntzako baldintzak desberdinak dira, nik uste hor udako lanetan bai hori. Normalin sektore prekariunak ematen direla, izan ostalaritza edo zerbitzu pribatuk, eta orduan bai gazte gehienak nik uste horrekin egiten dutela topo, ez? Udako lan prekarioekin. Bai, nik uste ostalaritzarekin badagoela nola baiteko arazoa, nik ezagutut hainbeste generan egin duna ostalaritzan beltzean, eta guztiak gazteak zori zuten egingo agian pertsonari 40 urte izango balitu, gazte izateak asko errazten du hori ere, ezta? Baina azkenan hori gaude derrigortuta lana egitera aurrera egin nahi balin badugu gure ikasketekin ere, eskaso garestia bizitza. Eta zu datoz herri txiki batetik, ezta? Bai. Zuk egin dezu lan zure herrian edo nun egin dezu lan? Nire herrin uda bat bai, baina bertze udatan herritik kanpo. Bai, Iruñan, bai, tokatu zait Gipuzkoan Berastegin eta gero Iruñan ere. Eta nola ikusten duzu dara irten behar zure herritik lana egiteko edo? Nik uste herritik kanpo lanitik batxula berekin arazo batzuk do, direla askotan garraiun gastua edo errepideko arriskua. Noski, bai. Nik uste alde badela herritarra izan do hiritarra izan. Bai, uste eta geriko bitan daude arazoak, baina arazoak ezberdinak dira azken finean. Azkenan zure herrian busik ia ez dago, garraio publikorik ez dago, orduan mugitu behar derrigorrez kotxearekin, ez da? Hori da bai, udan lan egiteko nire herrien aukera unitzik ez dago, orduan bai edo bai, mugitu hartzara bertze herri edo hiri batera. Eta horrek suposatzen du, igual beharko duzu kotxearen karneta, eta bertze hainbat. Gastu gehiago beharko dazkazula azkenean, gasolina ere oso garestia da azkenean, badirudi denoak agula, baina oso garestia da. Ni nago beste aldean ez nirian bizi naiz, ez dakat kotxerik, ez dakat gina hemenik, ez dut behar ere ez, baina ere hori da, ezingo nukerako agian ere ordaindu, baina busean ibiltzen naiz, eta sorteakat, busean naiz iritsi lan postura, baina egia herrietan beste arazori dagoela. Aldiz, ez dakit etxe bizitzaren asuntoan nola dagoen, erraza da etxe bat aurkitzea independentzatzeko sumeian, edo haiz Donostin oso zaila da, turistentzako egina dagoelako, baina agian beste arazo batzuk gaude barri txikietan.
Bueno, nik uste herri txikitan ere familia etxeak daudela, eta independizatzeko aukerak ere ez direla oso altuk. Ez Zunbian, pues, gaur egun errentan hartzeko ez dakit etxerik ote dagoen. Ez dago. Ez dakit. Ostras, orduan, nahi balin badezu zure kabuz bizi independizatu, ez dakazu aukerarik da edo Zunbiatik irtetea da aukera bakarra, ezta? Bai. Eta zuk nola ikusten duzu hori, zer itzen zaizu? Bueno, nik uste horreri soluzio bide bat bilatu hartzaiola, badela lan haunitziteko horretan, bagalelako gazte desente herrin eta gazte haunitzek herrin gelitu nahi dutelako, orduan. Noski zuen herria da, azkenean zuen ez zuen herrian bizi, baina ez dut aukera ematen ere ez, kanpora imarrezue. Eta zuk nahi dezu, Zunbian bizi nahi dezu, ezta? Bai. Imaginatzen dut. Baina derrigorreta egongo ez dara agian jotera, edo ez da gurasoen etxean gehatzera, ez dago besterik, ez? Ematen dut zentzu horretan nahiko etorkizun iluna daukagula. Zuk nola dara mazu agian, aurreko belaunaldietan egia da, ez dakit gure gurasoak, baby boomerrak izan dienak, egin hortu dute lan bat, nahiko finkoa urte askotarako eta aukiute aukera estik irteteko goiz eta familia bat sortzeko edo nahiko errazta dirudi akagula horren pisua gainen horren presioa. Nola da, eta agere horregatik izan daiteke gazteok zentzu batean nahiko biza konforme auki dugula, baina gero dator etorkizuna eta lanbila eta etxebilaz. Nola da amago ustezu? Ustezu gazteok konformistak garela? Bueno, ez dakit konformista den hitza, edo individualista den hitza. Nik uste txertatzen dizkiotela balore batzuk, dira nahiko individualistak, orduan gaztea haunitzek ikusten dute problematika bat badela, ez? Nik nire lagunen artean ikusi dutez, guain lana miseri bat korratzen, ezin du joan etxetik, baina gero ez dago antolatzeko eta borrokatzeko, alternatibak eraikitzeko. Apur bat etxipena orduan ez badago, ez da, nahi bat baina agian ez dakite edo ez dakigu ondo nondik hori lortzeko izan daiteke. Hori da. Antolaketa eza. Bai, nik uste, ez dakit, beldurra, ez lokeai ez, erratzen dena. Bai, eta hona da eta hori onartu barrego eta listo. Bai, egia esan alokairorekin, eta noskia ez badago ere ideia finko hori gurasoak etxea erosi hipotekarena, nik hori uste oso zaila dela. Gure beranalderentzat ez hipoteka baten sartzea eromena da. Lan finko bat egiko dugu horrentzeko hipoteka 30 urtez. Bikote finko egiko dugu hortarako edo gu bakarko orainduko dugu. Etxea badago, prezioak oso garestiak dira. Arazo gaizturik eta eta alokairua da horren soluzioa, baina alokaitzeko ere oso gutxi dago. Eta Zunbian ez dago, Donostin saizut. Turistifikazioarekin bihurtzen ari dira etxe pila bat Airbnb, orduan gaztenentzako izan alko zian etxe pila bat, ez ditizin dira izan guretzako eta prezioak gora doaz. Orduan nik ere ikusten ere inguruan, unibertsitatea amaitu. Claro, unibertsitate gaztetzen bizi zea orain astean zehar, ezta? Bueno, aurten ez, praktika baituztelako eskualdin, baina 3 urtez bizitu nahi izan bai. Bale, orduan baina izan zehar 3 urtez gaztetzen hori bizi zea kanpoan unibertsitatean, ze bizta hona zure kabuz, eta gero amaitzen duzu karrera eta etxera jomerrezu bueltan, eta horre esartzen da frustrazio moduko bat nik uste dut. Eukiezulako bizitza bat, ez zala zentzu batean zuezien independentea, baina etxetik kanpo bizitzen eta gero ikusten duzu bentan zaila dara hori egitea. Hori ere izaiteke oso frustrazio iturri handia. Ze soluzio ikusi ezakezu hor edo antolatzea? Bai, ez dakit, nik uste beharrezko dela gaztin, artin, kontzientzia minimoa sortzia, ez? Lehenbiziko hartu gara ze egoera dagoen, eta abia puntu bezala hortik abiatu. Eta gero nik uste hor alternatibak eraiki behar dira, ez? Ze eredu nahi dugu, ze ekonomia eredu, ze etxe bizitzekin ze eredu. Mugatu behar dira alokairuk? Ez dakit. Jabetza pribatua nahi dugu, etxe bat nahi dugu gurea edo aldego agian. 10 pertsona hartan etxe bat, erosita egin komuna bat, ez dakit. Baita ere egia da esan dezun horretan, zer nahi dugu jakitea, badirudi ambizio falta, ez dakit ambizio falta, baina gaur egun 1000 euroko soldata askorentzat, behintzat hirian, Nikola ikuset, kriston soldata ona da, eta berez eta soldata kaskarra da, horrekin bizitzeko minimoa da bakarrik. Zuk horroztu duzu ambizio gehiuki beharko genula? Hombre, nik uste dut, bai ez, 1000 euroko soldata batekin, gaina ikusita gaur egun bizitzak ze kostu duen, aurrez aipatu dugu, zuk ordaindu behar balin bazu alokairua, ordaindu behar balin bazu zure kotxea,
gasolina, seguru, kotxeko, osea, nik uste hor bizi kostua nahiko altua dela, orduan 1.000 euroko soldata batekin, ez goazi inora, orduan... Dana badoa, batean, ui, 0 euro nire kontuan, ze ondo. Ez baina askotan esaten digute, ai, 1.000 euro kontatu lortu dut, eta agatzen zea flipatzen, ai, ama ze ondo, nik bai nahi dut, eta gazatzen bekian, a ber, eta gure kabuz biziko gehalako eta ez dugulako gure familia mantendu behar, ez jaten eman behar, baina bat ez du nola, alko zen pertsona batek 1.000 eurorekin bizi iraun gure esemela bak izan da, edo esan nire menpeko tasunen batekin edo horrela, eske ezin ezkoa da, ezin zea bizi. Nik uste dut ideia bat ere bai dagoela zabaldua, ez? Hasiko zara gazte izan 1.000 euro kobratzen, eta gero etorkizunik kobratuko zu gehiago. Ematen du derri horrez gazte izanik gutxiko kobratu horrezula edo pasatu horrezula denbora bat gutxiko kobratuz. Nik uste dut, gaztak inozoak gehala, ez? Talde gura dozein balintza onartu, eta gaztea garelako onartu behar degula, ze, klaro, lehenengo prinkatu behar dugu, ez? Eta hori izateitela ikuspegi okerra barkatu, nahiz eta gaztak izan ez gara tontoak, eta medizitugu guztion eskubide berak eta eten dugu lan bera ez da egia. Zentzu horrekin ere, askotan entzuten da sindikalismoak gaztengan indarra galdu duela. Ez gure gurasoetako askokin sindikatutan daude, baina zein da gazteen egoera, zula ben zaude. Kontatu. Nik uste gazte haunitz ez direla sindikatun parte, eta hor direla faktore desberdinak, ez? Alde batetik nik uste ere ezagutza eza badela, gure ikasketa prozesun ez digute inoiz aipatu sindikatu bairela, lan baldintzak borrokatzeko zein diren tresnak, ez? Gero, horretaz gain nik uste, aurrez aipatu dugu ez, gaztik lan egonkor bat lortzeko zailtasunak ditula, eta lan egonkorri gabe, sindikatu parte hartuko dute, nik uste hor baela beldur bat ere ez? Bai, nik uste ere, baina badago ez ezagutza asko esango nuke ere. Bai. Ze asko ezakite sindikatuak hor daudenik ere, askorentzako lana ezakit beltzen koratzen eta hora da, baina berezalko zen ujo sindikatu eta salatu hori. Baina asko zautezke hori temalin bat lana galduko dut eta hori arazoa torrez, eta nik uste gaituztela zentzu batean hor txantaje ekonomiko bat egiten ez sindikalizatzeko edo. Nik uste hori, alde batetik ez dagoela ezagutzik, ez delako nahi ere ez ezagutza hori lortu, zeba baliabideak haunitzetan eskaintzen dire, bertzaletik hori beldurra ez, sartu naiz enpresatik, eta naiz sindikatun sartuko, ze horrek ematen dit etiketa bat, nago estigmatizatua, botako naute. Orduan, ni saiatu behar naiz, soinurik ate gabe, enpresan abar gelditzen nahi zen. Bai, gainera askotan dara entzuten dena da, eske jefeak bestela, sindikatzen baldin ba naiz, jefeak penatuko bera nire etxaila dela. Eta ez nire laguntxo eta eske ez da zure laguntxoa. Ez nahitek oso gatora, lezo sarreman hona duik, baina eske ez date lagunak. Agian bai, baina berak interesatzu gazka eta zuzara bere menpekoa. Horren sindikatzea nik uste bada bide bat eta nik uste gazte... Nik uste dagoela hori, indarrezko aldura gazten artean beldur ekonomiko horrengatik, eta esan ezuna, ez dugote inon izan sindikatu zaitezte eskoletan, unibertsitatean, nik uste horrez bai dagoelako interes batzuk, kapitala. Kapitala, ematen ben lehen nien gorroa, horretik kapitala, irautza eta gerra, enaiz gaitik joten, baina nik uste baita badagoela interes hori ez sindikatzeko, eta gero sindikatu batzuk komisiones obrera sujete horrelako sindikatuak, gaur egun sindikatu paper ez dakit nola betetzen duten ere ez. Ez dakit, nik uste hor badira sindikatu batzuk patronalan lagun direnak ez? Hori da. Ondo jakin behar sindikatura jo. Hori da. Lab, egingo dugu propaganda labena. Ez dakitzuk nahi ezun edo ez. Ez baina nik esango nuke badala askotan hori eta nortit penaz. Nire etxean beti jaso dut sindikatzeko behar hori, eta zanote beti, lan balintzari bakazu, bazabe beltzean, jun sindikatu bat eta salatu. Baina ikusten dut hori ez dela garatu agian guztien etxean, eta orduan, hori ez transmititzen gurasoen gandik, orduan, arazo bat dago gazte horiekin. Onartatu zela, balintza kaskarrak ez urrengoa. Bai, nik uste sindikatua izaten dela aukera bat, pixko zure lan balintzen ingurun informatzeko, eta ez dela behar den probetxo hori ateratzen gazten artien. Eta sindikatu hori buruz egiten, zemuz laben praktikak? Ongi, gustura bai. Kritikatu nahi zu zerbait, ez egin behar baina, nik aukera maten zutakazu, nahi bali mazu zer esan, esperientzia hona da?
Bai, ni gustura eskualdea ezagutzen, eskualdeko miseriek. Ze eskualde da? Baztan Bidasoa. Eskualde ez oragarria. Bai. Bueno, esun bilakoa zea, hor esan dute kanpinean oso otordu onak eta merkeak gaudela, ez dakit, egia da. Bueno, ez dakit igual joan eta nire ez du deus erranen. Bueno, bakizu gazte prekarientzako otordu merkak ere beharrezkoak dira. Bueno, nik uste dut izan dela oso izketa ona auki degula prekarizazioari buruz, bakazu beste zerbait nahizuna txertatu, ez zure hausnarketatxoren bat edo? Ez, bueno, nik nahiko nuke hemendik bihali Euskal Herriko gazteriari animatzeko, ez konformatzeko badenakin, eta antolatzeko eta borrokatzeko gure esku dagoela etorkizuna. Osondo, hori izan da leheninen pareko diskurtsoa. Bueno, eta baita ere eskatuko dugu mesedez kontratatzen nun baiten, soldadu duin batekin karrea amaitzean. Hori nahi dezu, ezta? Bai, hori den nahi dugu. Horren, mesedez kontratatu gaituzue soldatu duinekin, eta balintza honekin, eta ez pentsatu gaztea garelako, inozoak erara, ez garelako. Bueno, eskerrik asko Aritz, oso ondo egon naizen hitz egiten. Eskerrik asko zuri. Bueno, hurrengo arte, aio, txao. Aio.